Kaixo gazteak, zer guzti joa itxialdea. Guk emendikan, eskolak iruetikan, behelduko ditugu ariketa batzuk, eta zaiatuko gara, abe pixketa gazten dugun. Zaiatu behar dugu, bai burua, bai gorputza, fresko eukitzen. Bale? Beira, gaurkoan, egingo ditugu, ariketa batzuk, koordinazioa, agilidadea, gero, egingo ditugu ariketa pare bat, botea lantzeko, eta beste, joku pare bat, tiroa, lanzamentoa lantzeko, bai? Hau genekoa, eskaira bat, bai azulejorekin, madazkiarekin, edo hemen jarri dugu zinta amerikana, edo zikozarekin balio du, bai? Erabili imaginazioa. Adibidez, egingo ditut, biru probatzeko, bai? Hau genekoa. Bai? Bigarren gozan hori, hanka batekin bai, beste hankarekin, aukera handia ditugu, bai? Hau daratzea, bi hau da, batatzea, bale? Jarri dizuet, erlantze bat, YouTubean, eta dauzkazu aukera pila bat. Orain handuko du botea, bai? Mira, eskaira aprobetxatuz, edo azulejoak, banaka, burua boran, beste eskuarekin bai, bat bai, bestea ez, hau dea, atzea, hau dea, horazkago, lau minutu lantzeko. Eta gero, hartuko du globo bat, eta zango da gaurko erronka. Zeratu behar dugu, 5 bote egiten, globoa lude bitu baino leheno, bale? Egingo dugu. Globo mantenditu airean, eta boteka, bai? Edo ez bali bada, 10 bote, bale? Zeratu gara. Habe zema lortzen dituzuten. Egingo dugu joku bat jaurtiketa lantzeko. Bai? Anai arrebarekin, aita ama, edo, bueno, binak egingo dugu, bale? Baloi bat, edo globoare balio du, Guk hemen pasio hartu dugu, luzego dalako. Orduan jadiko gara, bagoetizkin batean, distantzia berdina, eta pelotak, periodikoa eta zeloarekin, bagoetzak, botatzen, iritsi behar dugu, baloia bestaldea. Bagoetzak, 5 puntuin arte. Ziko gara? Bai! Pelota bilduz, bale? Lortu ditugu 5 puntu, agaz egiazten duen, animo! Bueno, azkenen jokuan ingo dugu, jaurtiketa, bai pelota erogiku paperezkoak, edo balimakagu terraza leku handi bat, teniseko bai dute, lero azpeditzait, bote egiteko ere bai, ez balimakagu eskualiko balorik, tenisekoekin, bai? Berdin handuko dugu, bale? Bai? Montatuko bera, gure egoerara, bale? Orduan, hartu ditugu pelotak, dazkagu 5 boteia, diferente alturetan, eta zerretu behar dugu, 10 jautiketan dena botatzen, bai? Bale? Dazkagu 10 jautiketa, bale? Udun gaztean bedez behatuko dugu, animo gazteak!